Mende laurdena igaro da Euskal Herriko eragile abertzalean danak Lizarrako adierazpena plazaratu zutenetik aurreko hamarkadako ezin ikusi politikoek elkarrizketarako esparru berri bati utzitako espazioaren erakusle izan zen hitzarmenuran posible ziren abertzaleen arteko akordioak 25 urte geroago haren eragina presenteago oraindik euskal politikagintzan, baina urrun ikusten da halakorik errepikatzeko aukera. Herri honetan hamarkada bat pasatxoan gertatu den guztia ikusita Lizarra-Garaziko akordioa gertakari txikia dela eman dezake. Batez ere gazteenentzat erreferentzietatik bakarrik ezagutzen dutelako edo ez zutelako bizi izan bere eragina neurtzeko adina egongo da halaber gatazka konponbidean jartzeko ahalegin huts gisa baino baloratuko ez duenik eta ez dago azaldu beharrik haren eragina nolakoa izan zen. Eguerdion guztioi 12 pasata iritsi da gurean gaur magazinari heltzeko unea, gaurko honetan Lizarra-Garaziko akordioa hizpide entzun dezagun jarraian, honen bueltako azken adierazpenak. Euskal Herrian demokrazia sakondu behar duela, hau da, Euskal Herriaren etorkizuna nolakoa izango den Euskal Herritarrek beren hitzaren bitartez adierazi behar dutela. Euskal Herriak hitza eta erabakia izan behar du. Espainiako Kongresuko EAJko bozeramaile Aitor Estebanek ez du oroitzapen onik Lizarra-Garaziko prozesuari lotuta, harentzat oroitzapen txarra da eta ez zen esperientzia ona izan. Lizarra-Garazi mugarria izan zen estreinako aldez, hainbat alderdiren eta eragiren adostasuna lortu zuelako, baina azkenean zapuztu egiten Euskal Herria Bilduko koordinatzaile nagusi Arnaldo Otegik prozesu horren norabidea berreskuratzeko deia egin du, baina Esteban ez dago horren alde. Konpromiso handia egon zan guztion aldetik eta nire alderditik zinez, benetan, bakea lortzeko eta ikusi genduan etaren aldetik eta ezker abertzalearen aldetik interes politikoa egoala. Gauzak momentu baten baretzeko, bitxura moteko eta gero alde ginen. Orduan, nik ez da esperientzia ona izan egia esan. Entzun dugunez, Estebanek urteurnaren bezperan egunon Euskadin adierazi du Lizarrakoa ez zela esperientzia ona izan. Badago honetan Mertxe Aizpurua Euskal Herria Bilduko ordezkariak akordioak iparrorratz bat ireki zuela esanez, erantzun dio Estebani entzun. Nik uste Lizarra-Garaziko ituna eta akordio hori nolabaiteko iparrorratz bat ireki zuela, lehendabiziko aldia zen alderdiek hemengo alderdiek, hemengo sindikalgintzako sindikatuek, hainbat eragile, elkarrekin bide bat urratzeko prest agertzen zirela. Hori ezpada ona, gogoratzea eta gaina, gero gertatu zen gertatutakoa, agian ez dakit espektatiba handiegiak ziren, baina nik uste espektatibak ja irekitzen dituzunean horrelako jarrera batekin, herri bezalako jarrera bat hartzen dezunean, eta aurrera jarraitzeko borondate hori aurkezten duzunean, nik uste horrek ilusioa pizten duela eta ilusioa badela nolabaiteko antesala bat, beste hainbat gauza oso zailak direnak egiten. Gauzak horrela nazio askapen mugimenduaren helburuak berretsi eta ziklo politiko berrirako indarrak bilduko ditu sortuk hilaren 23an egingo duen nazio ekitaldian Arrasaten egingo dute, 6. nazio konferentzia eta arratsaldeko ekitaldian parte hartzeko deia egin dute. Hamarkada bat pasatu da
euskal independentismoak euskal jendartearen nahiarekin bat eginez, gatazka politikoa konpontzeko ario berri bati atea ireki zionetik. Sortu, Euskal Herriaren askapen nazional eta sozialaren aldeko ibilbidea jaso eta ziklo berrira egokitzeko aleginetan dabil horrezkeroztik. Euskal Herrian, independentziarako indarra biltzen segitzeko anbizioarekin begiratzen diegu lanurte berriari eta datozen urteei. Gure proiektu politikoan berresteko eguna da gure komunitatearentzat. Helburu guztiak lortu arte, borrokan jarraitzeko zin egitea. Nora eta Laura ziklo ez mintzo dira aurtengo honetarako egin duten kartelean. Badoazen ziklo zaharrez eta badatozen ziklo berriez. Nazio azkapena ahotan paradoxikoa dirudien arren Kataluniako alderdi sobiranista nagusiek Eskerra Republikanak eta Junts per Kataluniak ia inoiz ez bezalako aukera bat daukate orain Espainiaren gobernabidean eragiteko, baina masiboa izanagatik Biltzar Nazional Katalanak atzo Bartzelonan antolatutako mobilizazio independentista ez zen izan 2017ko erreferendumaren aurretik eta ondoren COVID-19 pandemiara arte egindakoak bezain jendetsua ez da urrik eman ere. 115.000 parte hartzaien Bartzelonako udaltzaingoaren arabera prozesu sobiranista ez duten gauzatu eta horrek nola nekea ala etxipena eragin ditu herritarren artean. Tradizio bete eta EAJak eta Euskal Herria Bilduk ordezkaritzak bidali zituzten diadara eta biek ala biek egin zituzten lore eskaintzak Rafael Casanovaren monumentuaren aurrean Bartzelonan. EAJako senatari Luke Uribe Etxebarriak Euskadi eta Kataluniaren eskubidea aldarrikatu zuen bere geroa erabakitzeko modu baketsuan, demokratikoan eta askean idurre bideguren. Euskal Herria Bilduko senatariak berriz azpimarratu zuen Euskal Herria eta Katalunia oso ondo elkar ulertzen duten herri bi direla eta biek exigitzen dutela burujabetza. Eta hiruan, aliantza hirukoitza delakoaren akordioa, Katalan, Euskaldunok eta Galiziarren arteko akordioa izuzen ere. Hori izan zen, gero 1993an gauzatu zen Galeuska akordioa. Negoziazioa, elkarrizketa eta akordioa izan behar da bidea, geure eskubide justu eta demokratiko horiek lortzeko ahalbideratzeko. Aurtengo diada aurrekaririk gabeko testuinguru berezian ospatzen ari gara, Espainiako estatuan gobernu aurrerakoia osatzeko aukeraren aurrean independentistok aukera historiko bat daukagulako, eta aukera da indarrak batzea eta agenda partekatu bat adostea. Euskal Herriko eta Kataluniako gizartearen aldarrikapenei erantzungo dien agenda bat. Partida hau alkarrekin egitea, jokatzea da Euskal Herria Bilduren apostua, horrela ziur gaudelako urrunagora iritziko garela. Une historiko hau aprobetzatzeko, behar dan maila emateko politikoki eta daukaguzan lurralde arazoei irtenbideak eman behar dizkigula danon artean eta
negoziazio honetan uste dut merezi dauela ausardiaz jokatzea. Diadaren bueltakoak alaka izlatuta Euskara autogobernua eta Euskadik Europako Batasunean parte hartzea dira Iñigo Urkullu Eusko Jaurlaritzako lehendakariak Euskadiren etorkizuneko proiekturako planteatu dituen zutabe nagusiak etzi egingo den politika orokorrari buruzko eztabaidan horietaz mintzatuko denarren atzo zabaldu zuen bere solasaldiaren laburpena. Euskarari dagokionez dokumentuak dio Jaurlaritza Euskararen sustapenerako ekintza plan berria garatzen ari dela eta legealdia amaitu baino lehen onartuko dutela. Plan berri horrek zehaztuko du zein izango den hurrengo 10 urteetan hizkuntza politikak hartu behar duen norabidea eta Euskararen aholku batzordean lantzen ari dira. Horrez gain autogobernua orainaren eta etorkizunaren giltzarria dela dio Urkullu, baina azken urteetako balantzea gazigozoa dela. Alderdi positiboen artean nabarmendu du autogobernuaren batzordearen barruan aurrerapenak egon zirela estatutua erreformatzeko. Hala ere bere aburuz ez ziren nahikoak izan arau akordio bat lortzeko, baina ziur dago funtsezkoak izango direla etorkizuneko adostasunei eusteko. Politikarloko gaiekin jarraikin, Nafarroara salto, Leire Martínez lankidearekin egingo dugu bat jarraian izan ere, Nafarroko parlamentuko batzordeak osatu iraia da, hala ere, PSN eta Geroa bairen artean eztabaida piztu da. Eguerdion, Leire, zer gehiago dakigu liskarroren bueltan? Kaixo Karol, zer moduz? Baizu kaski ongi erranduzun gixan Nafarroko parlamentuko batzordeak osatzeko tenorean, PSNek eta EH Bilduk liskar txikia izan dute, izan ere EH Bilduk xurian bozkatu du batzorden mailaren osaketan, PSNek ez zituelako EH Bilduren eskariak betetzen, eta horrek UPNren batzorden UPN presidentetza horietako asko eskuratzea lortu du edo ekarri du, eza. Eta beraz, Bildurekin haserre agertu dira sozialistak eta leporatu diote legebiltzarrean eskuinaren interesen alde egitea EH Bilduri. Legegintzaldi berriarekin ere, ika-mika berriak hasi dira pasaden astean Nafarroako parlamentuan. Justoki legebiltzarrak bere barne organoak eta horiek zuzenduko dituzten pertsonen aukeraketa orduan. Gai formal eta teknologikoa politikoa baino, EH Bilduri gobernuko alderdiarekiko distantziak markatzeko balio izan dio, eta bereziki PSNerekin izandako inbestidura prozesuaren ondoren. Parlamentuaren batzordeak 14 kidek osatzen dute, 6 PSNekoak, 3, Geroa bai 2 eta Kontigo bat alderdikoak, eta bertzain bertze UPNekoak 4, PPkoak 1 eta Voxekoak bertze bat. EH Bilduk 2 ordezkarirekin gobernu gehiengoari babesa ematearen truke, Pirineotako despopulazioa aztertzeko ezoiko batzorde bat sortzea eskatu zuen. Akordio bat lortzeko jarri genituen baldintzak, xumeak eta onargarriak zirela uste dugu. Euskal Herria Bildurekin akordatzen ez denean, ez dira lortzen neurri aurrerakoiak. Eta eskuinak irabazten du. Gu gabe ezinezkoa da. Eta batzordeen osaketarekin gertatu dena oso adibide ona izan da. Ez dugu onartzen gobernuak aliantzen sistema poliedrikoa deiturikoa. Sozialistek onartu egin zuten lurralde kohesiorako ohiko batzorderako geratzen zen sorrera, baina legegintza eskubideri gabe. Hemos dicho no a la Comisión Legislativa de Pirineos y sí a la Comisión Especial, que es lo que solicita la Mesa del Pirineo. Baina EH Bilduk eskuduntza espezifikoa nahi eta akordiorik ez dagoenez, abstenitzea edo hautagaiei botoa ematea erabaki du batzordetako organoak aurkezten diren bitartean. Beraz, orain arte osatutako 13 batzordetatik, 6 UPNek zuzenduko ditu. Horiek ala gaiz aldatuta iritsi da besterik Hiriburutik Iruñeko La Manadako 5 kondenatuetako bati ezarritako zigorra urtebetez murriztu da auzitegi nagusiak, ez da, Leire?
Badirudi arazoak ditugula konexioarekin, beraz aurrera jarraituko dugu. Orain izan ere, uhartera hurbildu dela ia Leire bai, badugu konexioa berriz bueltan. Orain bai, ez dakitze pasatzen, baina bai. Bueno, hau ezala irudi ikusgarriak utzizkigu asteburuan, bai Nafarrako erdikaldean eta baita herriberan ere, eta atzo adibidez ere Iruñan gogotik bota zuen neuria eta gu Arga ibaiaren emarian nola dagoen kuskuseatzera hurbildu gara, ona uhartera, momentuz ez du ibaia gainezka egin, baina irailerako ezoikoak diren emariak ditugu, nahiko mugitua dago ikusten duzuen bezala eta badu olako txokolate kolore bat. Nafarroan horrelako kalteak eragin ditu euriak, baino Euskal Herri guztian ere bai, ez? Errate baterako errandezakegu herriberan, Koreian, Zintruenikon eta Fiteron soroak guztiz ondatu direla. Kazkabarra, eurizaparra, zakarrak eta harria ere bai. Bizkaian eta Gipuzkoan hainbat puntutan denboraleak kalte handienak eragin ditu. Igorre da puntu kaltetuenetako bat, Arratian. Tamaina handiko izotzezko harriak erori baitira, autoetxe eta gune ugari kaltetu ditu. Gaur kalte horiek zenbatzeko eguna dute askok. Auto askorek kristalak hautsi ditu eroritako harriak, mailatuta ere bai eta etxeetako zenbailteia lurrean. Igorreko udala hartu emanetan da Bizkaiko Aldundiarekin, diru laguntzak bideratzeko. Bestalde Igorretik gertu Diman ere gogor jo du denboraleak. Txingorra kalteak eragin ditu. Durangon ere bai, eurizaparra mardule gainera, Gipuzkoan batez ere Eibarren, Elgoibarren eta Mutriko sortu dituzte arazoak. Estoldek ezin izan dute ur guztia hartu eta kaleetan eta lokaletan pilatu da ura, baita horietara sartu ere. Kaleek erreken itxura hartu dute, dozenaka litro pilatu dira oso denbora gutxian. Eta Nafarroako herriberan 3.000 hektarea soro badira kaltetutakoak, asteburuan izandako eurite eta kazkabarraren ondorioz. Nafarroako gobernuak Zintruenigo, Koreia eta Fitero hondamendi eremu izendatzea eskatuko du. Kazkabarra kalte handienak mahastietan, olibondoetan eta almendroetan. Hainbat nekazarik galdutzat eman dute uzta osoa. Etxe eta auto askotan ere konponketak beharrezkoak izango dira, eta horiala kalte ordainak eta laguntza jasotzaldera aipatutako 3 herriak hondamendi eremu izendatzeko premia ikusten dute. Baina ekaitz giroa ez da amaitu, gaur ere ekaitz giroarekin jarraituko dugula aurre ikusten da eta ikusi beharko gaurkoak zer dakarren. Horiek horrela, demoraren bueltakoak lire lehentxeago aipatzera gindoa zen, nola Lamanaren bueltako albiste berriak iritsi zaizkigun Iruñatik, ezta? Hori da, tamalez azken ordukoa dugu 2016ko Sanferminetan Manada delakoaren urraketa anizkoitzagatik zigortutako, 5 lagunetako baten zigorra, urtebetez murriztuko du Nafarroko Auzitegi Gorienak, soilik bai da bai legea aplikatuta. Auzitegiak ez du erran, zein den, baina hainbat hedabidek errandutenez, Angel Boza bortxatzailea izaliteke, sententzia honen onuraduna. Ondo da, Leire, bada informazio guztionekin hemen utzi, behar dugu konexioa gaurkoz, eskerrik asko eta hurrengora arte. Deusetaz, Karol. Eta gizartarloko gaiekin jarraiki, bada besterik herritarren 4% benetako pobrezia bizi dira Eusko Jaurlaritzaren arabera, azken hamarkadako 1%rik txikiena bada ere, gero eta herritar gehiago bizi dira ongizate faltaren arriskuan. Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako pobrezia adierazleak neurtzeko, pobreziari eta gizarte desberdintasunei buruzko inkesta egin du aurten ere Eusko Jaurlaritzak. 10.000 pertsonak baino gehiagok hartu dute parte galdeketan eta emaitza nagusien arabera hobekuntzak izan dira aurreko urtekin konparatuz. Benetako pobreziaren 100koa esaterako, azken hamarkadako txikiena izan da 2012an biztanleen 5.3 bizi ziren benetako pobrezian eta 2022an 4% pobreziaren inguruko pertzepzio subjektiboa ere aldatu eginda eta herritarren 2.4 baino ez dute beren burua pobretzat hartzen duela 10 urte berriz 0.6 gehiagok.
Ertzaintzak eta Gasteizko udaltzaingoak 2 familia etxegabetu zituzten atzo sarrailagile baten laguntzarekin etxegabetzeak gelditu. Oihu artean Gasteizko Pradokaleko 4. zenbakia desjabetu zuten eguerdian. Gasteizko etxebizitza sindikatuak eman zuen abisua eta dozenaka lagun elkartu ziren han etxegabetuei babesa adierazteko eta etxegabetzeak gelditzea aldarrikatzeko. Sindikatuak jakinarazi duenez, familia horiek talde kriminal baten iruzurraren biktima izan ziren. Martxoaren hasieran udaltzaingoak 3 gizon atxilotu zituen Gasteizen etxebizitzen alokairuan iruzur egiten zuen talde kriminal bateko kide izatea egotzita. Azaldu zutenaren arabera, 30 pertsona ingururi egin zieten iruzur eta hainbat kasutan mehatxatu ere egin zituzten. Kontraturik gabeko gelak berralokatzen eta erroldak faltsutzen aritu ziren. Egoera hala beste etxegabetze baten berri ere eman zuen joan den astean. Goierreko Kontseilu Sozialistak gaur izan da Idiazabalago Arima Sagasti auzoan eta salatu dutenez etxegabetuko duten laguna kalean geratzeko arriskuan dago. Bestaldetik 54 urteko langile bat hil zen joan den ostiralean irailaren 5ean Elorrioko baso eremu batean lanean ari zela lan-istripua izan eta 3 egunera labeko hartarazi du. 9 eguneko epean 4 langile hil direla beren lanpostuetan. Dirudienez, zuhaitz batek buruan jo zuen Elorrioko baso eremu batean lanean ari zela. Guineseko Explotación Forestal Zaldupe SL enpresan lan egiten zuen. Labek salatu du heriotza horrekin dagoeneko 36 direla gutxienez aurten lan istripuz hildako langileak. Era berean ohartarazi du aintzat hartzekoa dela basogintza sektorean langile gutxi hartzen dituen sektorea izanik urtero gertatzen direla heriotzak bertan. Ikastetxe publikoetako ikaslei zerbitzua ematen dieten garraio enpresen protesta eragina izaten ari da ikasturte hasieran Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan. Jokin Bildarratz Eusko Jaurlaritzako Hezkuntza Sailburuak gatazka hori izan zuen hizpide atzo Onda Baska irratian egin zioten elkarrizketanaren esanetan espero du gatazka oso azkar konponduko dela eta nabarmendu du garraiolariek bete beharra daukatela Eusko Jaurlaritzaren aginduan. Jaurlaritzaren eta enpresen arteko desadostasunek batez ere gaina, familietan eragina dute. Gurasoek ordutegiak moldatu eta kotxe hartu behar izan dute kasu askotan eta esaterako Araialdeko etxaurren ikastolako gurasoek atzo protesta gisa ez dituzten umeak ikastolara eraman. Gaurkoan berriz errepidea moztu duten ere agartia. Eskola garraio zerbitzuaren eztabaidak bere horretan jarraitzen du. Atzo Bizkaian zerbitzuaren 80% bete eta Araban berriz 140%. Hala ere gatazka honen erdigunean familiak daude. Haiek dira ondorioak jasaten ari direnak. Astelehen honetan Aiaraldeko etxaurren ikastetxeko gurasoek ez dituzten seme alabak ikastolara eraman eta gaur asteartean errepidea moztu dute protesta gisa. Ikasturtea ostegunean hasi zen eta 4 egun hauetan Bizkaian eta Araban eskola garraio zerbitzua ez da bete. Garraio enpresek Eusko Jaurlaritzak ezarritako aginduaren aurkako helegitea jarri dute eta kautelazko neurriak eskatu dituzte. Bigarren eskaera atzera bota du Jaurlaritzak eta enpresek ez dute zerbitzua berreskuratu. Hori dela eta hainbat familiak jasaten ari dira ondorioak, besteak beste Aiaraldeko etxaurren ikastetxeko gurasoak. Astelehenean guraso elkarteak erabaki zuen seme alabak ikastetxera ez eramatea protesta gisa. Aldarrikatu dutenez bai Jaurlaritzak bai enpresek ez dituzte familia kontuan izan eta haiek dira ondorioak jasaten dituztenak.
Lehenengo egunetik egoera hau jasanezina da gure egunerakotasunean. Lana daukagu, etxea daukagu, familia eta hori uztartzea ezinezkoa da. Gainera aiara bezalako leku batean, non ehuneko 98 garraiatua izan behar den derrigorrez, herri ezberdinetatik gatozelako ikastolatik nahiko urrunetik, derrigorrez garraio publikoa izan behar dugu, egin arte gure eskubidea izan den bezala. Momentuz ez da aurrera pausorik eman, astelenean Bizkaian zerbitzuaren 80% bete eta Araban 40%. Hori dela eta gurasoek mobilizazio eta ekimen gehiago aurre ikusten dituzte konponbidea lortu arte. Ikusita daukagu lehenengo 4 egun hauetan ekintza eta protesta ezberdinak antolatu ditugu, orain elkartuko gara berriro gurasoak, eta oraindik aurrera komunikatuan esan dugun bezala jarrituko dugu protesta eta errebindikazioekin. 7.000 ikasle inguru eskola garraio zerbitzurik gabe geratu dira 4 egun hauetan, eta ikusteko dago noiz arte luzatuko den egoera hau. Honekin nazioartera salto, Guatemalan abuztuaren 20an ospatu ziren hauteskundeak eta inkestek hasiera batean aurreikusten ez zutenak gertatu zen. Adi jarraian, bere osatuztegi nazioarteko kazetariak ekarri baitu gaia gogora gurea. Guatemalan jarriko dugu gaur fokua. Ekuadorren bezala, Ertamerikako herrialde honetan abuztuan ospatu ziren hauteskundeak. Bernardo Arévalo atera zen garaie. Inkestek ez zuten aurre ikusten eta 2,4 milioi boto eskuratu zituen botoen 50%. Alegia, Sandra Torres buru den oposizioak baino 20 puntu gehiago. Bide batez aipatu Torresek ez dituela oraindik emaitzak onartu. Hautsak arrotu dituen erabaki bat hartu zuen orduan herritarren erregistroak. Movimiento Semilla Arévaloren alderdia indarrik gabe utzi zuen. Milaka pertsona kalera atera dira Guatemala hirian Arévalorentzat estatu kolpea izan dena salatzeko eta demokraziaren alde egiteko. Alderdia indarrik gabe utzi zutela adierazi du Satrustegik Ernest zergatiak. Esan bezala, Guatemalako hauteskundeak abuztuaren 20an ospatu ziren eta hauteskundeen epaitegi gorenak Bernardo Arévaloren garaipena onartu zuen. Hasieran aitzitik herritarren erregistroko zuzendariak Movimiento Semillako burua indarrik gabe uzteko erabakia hartu zuen. Arrazoia, antza, ikerketa batean oinarrituta alderdiari leporatzen zaio 300 afiliaturen sinadura faltsifikatzea eta jada hildako 18 pertsonen izena jasotzea. Arazo bat dauka, erabaki honek ordea. Legearen arabera, hauteskunde prozesua bukatu arte, ezin da halako erabakirik hartu, ezin da pertsona baten jarduna bertan bera utzi hauteskunde prozesua aktibo egon bitartean, kasu honetan urriaren 31 arte dagoena. Estatu Amerikarren elkartea erabakiaren kontra agertu zen, hasieratik haien esanetan frogatu gabeko arrazoiak baliatu zituztelako erabakia hartzeko. Eta orain, ordea bestelakoa da egoera entzun. Halaxe da, herritarren erregistroak Movimiento Semilla indarrik gabe uzteko harturiko erabakia bertan bera gelditu da eta duela 2 egun eskas Bernardo Arévalok, auzitegi gorenak, emanda presidente izateko ziurtagiriak eskuratu ditu. Beraz, 2024ko hilbeltzaren 14tik Guatemalak presidente berria izanen du. Ziurtagiriak jaso bezain laster Arévalok ministeritza publikotik jasaten duten jazarpen politikoa salatu du eta adierazi du badakiela sufritutako erasoek jarraituko dutela. Modu berean harro agertu da, herritarrek erakutsi baitute demokrazia ez dela instituzioetan egiten, bere esanetan kaleetan egiten dela, eta Arévaloren hitzetan Guatemalako herria prest agertu da demokrazia esan bezala instituzioetan aldarrikatzeko. Movimiento Semillaren garaipenak beraz etapa berri bat irekiko du Guatemalan, lehen aldia da gainera presidente ezkertiar bat dutela. Ustelkeriaren alternatiba gisa aurkeztu ziren hauteskundeetara eta atzera begiratzen baldin badugu 2015era hain zuzen, orduko presidente zen Otto Pérez Molinaren aurkako manifestazioak antolatu zituzten. Eta berriki jakin dugu 8 urteko kartzela zigorra bete beharko duela ustelkeria kasuetan murgilduta egoteagatik.
Beraz, guatemaldarrak orokorrean itxaropentsu dira, etapa honetan horren ohituta dituen politika alde batera utziko delako eta herriaren mesedeetan aldaketak ekarriko dituelako. Hori da behintzat, movimiento semillatik aditzea ematen dena. Nazioartekoak ala iritsi da gurean gaur magazinaren lehen atalaren bukaera eguneko elkarrezketa nagusiari heltzeko Baiera de Urreta lankideren eskutik laster gara bueltan albiste gehiagorekin. Mabiterdiak pasata iritsi da eguneko elkarrizketa nagusiari heltzeko unea eta hartarako gaurkoan gurekin dugu Jon Altza, analista politikoa. Kaixo, Jon? Eta eskerrik asko gurean izateagatik. 25 urte bete dira Lizarrako adierazpena aurkeztu zutenetik, mugarria izan zen, estreineko aldiz, hainbat alderdiren eta erakundeen artean adostasuna lortu zutelako, ezta? Baina azkenean zapustu zen, baina landare, mende laurden batek ematen duen perspektibarekin, zein da egiten duzun balorazioa? Gaztea ginela, orduan, hori da lehenengo balorazioa, ez? Egia, Lizarra Garaziko akordia oso momentu historiko zehatzean gertatu zela, ezta? Oso gatazkatxoa zen garai eta momentu batean, eta gatazka horrek hartu zuen dimensio sozial, politiko, militar bat, esango genuke oso handia izan zena momentu hartan, ezta? Eta Euskal Herriko hainbat eragilek bereziki, eta aipatu behar da, egon zela alderdi politikoen buruz agitzen borondate bat, baina aurrekari batzuk ere egon zirela, Euskal Sindikalismoak ere batasun bat lortua zuelako, Lizarra Garaziko akordia sinatu baino lehenago, ezta? Hori ere mugarri historiko bat izan zen hori baino lehen, zeren aurreko urteetan Ajurianeko maila, Ajurianeko paktua 1988an sinatu zen, eta mahai horrek nolabait bilatu zuena zen, hor bi interpretazio historiko daude, baina nagusiki bilatu zuena zen ezker abertzalearen isolamendua, ezta? Eta horri inguratu zitzaion narratiba oso bat, oso errepresiboa izan zena, ezta? Handikan 10 urtetara Lizarra Garaziko akordioa, inongo zerikusirik ez zeukan bestelako akordio bat izan zena, ezta? Eta hor, ulertu behar dena da akordio horren dimensioa eta edukia. Zeren, akordio horren edukiaren barruan zegoen punturik segurazki importanteena, edo maila politikoan importanteena zen Euskal nazioaren aitortza eskatzea, bai Frantziar estatuari eta bai Espainiar estatuari. Eta horrek posible egiten zuen nolabait borroka armatua alde batera uztea, bide sozial eta politiko bati egiteko. Lizarra Garaziko sinatzaileek gehiengoa ordezkatzen zuten. Nik uste hori oso importantea dela ere gogoraraztea. Eta beraz, bide horri ekizitzaion eta bide hori gainera trasladatu zen gero
akordio instituzional askotara, Euskal Herriko iaia udal guztiak nolabait banatu ziren edo gobernuak osatu ziren Lizarra Garaziko indarren babesarekin, eta beraz, bai, esan duzun bezala, momentu historiko oso importantea izan zen, ezta? Momentu historikoa, akordioen dimentsioa eta edukia aintzat hartuta, eta egon gainera, kanpotik ikusita, horrelako akordio bat ikustea EAJ eta EH Bilduren artean, zaila egiten zaigu, ez da? Bai, bueno, zai, kanpotik edo urrundik, ez? Beste garai batetik, ez? Bai, noski garai hartan, ez zegoen Euskal Herria bildurik, oraindik urte asko falta ziren bildu osatzeko, ez da? Momentu honetan, agian EAJ eta Euskal Herria bilduko horrelako akorde bat ez egiteko arrazoi nagusia, segurazki ez da, biek ala biek ez ikustea nolabait bide hori, edo beraien artean lehia bat egotea. Nik uste dut, arazoa ez dela lehia, orduan lehia ez lehia, baina okerragoa zen egoera batean geunden, ez da? Iaia konfrontazio batean geunden, orduan arazoa ez da lehia, nik lehia politiko ez dut gaizki ikusten, EAJ eta EH Bilduren artean, eta gaina pentsatzen dut ona izan daitekela proiektu ezberdinen arteko lehia bat edukitzea Euskal Herrian. Beraz, iruditzen zait, arazoa ez dagoela hor. Arazoa gehiago dagoela ez dela ikusten, momentu honetan, esperientzia historikoen arabera, Espainiar estatuari nolabait hemendik modu edo planteamendurekin aurre egiteko modurik. Alegia, Lizarra Garaziko akordioak azkenean bi dimensio ditu. Bata akordioa eta bestea da, akordio horren ondoren datorren konfrontazioa. Konfrontazioa kasu honetan, Estatu Espainiarrak egingo lukeenarekin. Ez da, orduan, nik uste dut, momentu honetan ikusita Kataluniako esperientzia eta beste hainbat gauza, momentu honetan euskal soberanismoak ez daukala marraztua bide bat edo modu bat nola aurrera egin soberanismoaren bidean, ez da? Euskal Herri mailan ez, baina atzo diada eguna edukizuten Katalunian, zein da egiten duzun irakurketa edo argazki nagusia egun horretakoa? Argazki asko egoten dira egun horretan, horrela bote prontoan eta atzo ikusitako horrekin ikuste dut iazko diadarekiko askoz patxadatsuagoa izan zela, eta hori oso esanguratsua da Espainiako investidura negoziazio batzuen aurrean gauden momentuan. Beraz, esan daiteke atzo ikusi izan, ez nioke batasuna dituko baino, baretasuna, bai manifestazioan parte hartu zuten milaka herritarroiek eta alderdien artean, horrek nolabait erraztu egiten du investidura horretan pauso hori ematea. Ez da, noski, amnistiaren legea dago ratzean, hori egongo ezpalitz eta hori diada baino lehen, eta hori noski independentisten exigentzia bat izan da, alegia diada iritsi baino lehen amnistiaren gaia agendan ahalik eta aurreratuena egotea, eta horrek nik uste dut egin duela posible diada nahiko razonable eta lasai bat edukitzea, ez da? Madrilgo investidura saioak ditugu mahai gainean, eta Kataluniako alderdiek Sánchezeko investidura hori negoziatzeko aldarrikatzen dute amnistia legea eta autodeterminazio legea. Uste duzu posible izango dela? Ez inondik ere, nik uste dut ez dutela zehazki aldarrikatzen autodeterminazioa investidurarako. Momenturen batean, Puigdemontek bai mahai gainean jarrez exigentzia dezagun amnistia lege egin daiteke investidura baino lehen. Denbora dago, zeren, Feijóoren zera historia honekin eta horrek aukera batzuk ireki ditu lasaiago hitz egiteko ere, ezta? Baina autodeterminazio eskubidea ez dago taula gainean eta ez da baldintza bat izango inongo momentutan investidura hori egiteko. Nolabait, esaten ari direna alderdi independentistak esan ari direna da, ez diotela alde bakartasunari uko egingo, ez diotela bere aspirazio nazionalei uko egingo, eta beraz autodeterminazioaz hitz egin behar dela, eta hori mahai gainean jarri behar dela, baina hori beti jartzen da mahai gainean. Inongo momentuan ez da lotuta egongo investidura bati. Beraz, alde horretatik hori aktore guztiek nolabait badakite eta horrela aitortzen dute. Eta iruditzen zait, Katalunian ere inork ez duela pentsatzen autodeterminazio eskubide hori mahai gainean jarri daitekenik baldintza moduan, ezta?
Amnistia legea kongresuan naiz eta onartu, gero senatura igaro barko luke, eta senatuan PPk du gehiengoa. Orduan, zaila izango litzateke amnistia lege hori onartzea, ezta? Hor ikusi behar da amnistia legearen edukia ze modutan planteatzen den, zer dan amnistia bat. Amnistia bat ez da erabaki anti-errepresibo huts bat. Ez da barkamen bat, barkamena da indultoa, beste figura bada, ezta? Amnistiaren lege batek dimensio politiko oso sakona dauka, eta ondorio eta deribatu asko dauzka, eta bai garaipen politiko oso handi bat izango litzatekeela Kataluniako independentismoarentzat, horrela bere horretan amnistia lege bat onartzea. Hori legala da, nik ez dakit zehazki senatuak benetan ze aukera dituen hori gelditzeko. Moteltzeko bai, seguro, eta komplikatzeko, eta bar. Hor, arazorik handiena Feijóok esan duena, eta da, konstituzionalak, epaitegi konstituzionalak hori gelditu egingo duela, eta horretarako daudela, PPren epaileak tartean. Hori bai, eta hori oso posiblea da, eta hori egin dezakete, eta saiatu daitezke modu oso arbitrarioan hori egiten. Ordan, nola planteatuko duten hori juridikoki, politikoki, ni ez naiz horretan zehazki aditua, iritzi ezberdinak entzun ditugu, posible da, bueno, kuriosoa da, lehen Madrileko ezkerrak esaten zuenean ezinezkoa zela amnistia lege bat egitea, orain esaten dute posible dela, ordan, bueno, hor ja, badago ja aldaketa bat. Beraz, terminoak ikusi beharko dira eta ulertu beharko dira. Gobernuaren edo gehiengo parlamentarioaren eskuetan dagoena egingo dute. Tribunal Konstituzionalaren eskuetan dagoena, segurazki ezingo dute egin. Aipatu dugu Kataluniako auzia, nola ikusten dituzu egun Ezker Republikana eta Juntzen arteko harremana? Nik uste dut, azkeneko Kongresuko Espainiako hauteskundeetan biek jaso duten, batez ere Ezkerrak, baina Juntzek ere bai, biek jaso duten zartakoaren ondoren, iruditzen zait, hausnarketa momentu batean daudela. Eta iruditzen zait, zartako hori asko, irakurketa asko egin dira, Ezkerra jetxe egin dela Madrilen egin duenaren gatik, ez dakit oso sostenigarria diren analisi horiek. Nire ustez, independentismoaren arazorik handiena eta oso identifikatua dagoena duela urte batzuetatik ona da, batasunik eza. Eta hor sufritzen du benetan independentismoak ez da, inbeste ze taktika erabiltzen duen Madrilen aurrean da, ea benetan gaiden herri batasun bat edo Kataluniako aldarrikapenen inguruan batasun bat osatzekoa. Eta ez dira gai, eta horrek desgastatu egiten du, bai Ezkerra, bai Junts eta baita KUP ere. Hiruak desgastatzen ditu. Beraz, iruditzen zait, hausnarketa bat egin beharko dutela, uste dute Junts momentu honetan egiten ari dela ere, analisi nolabait errealistago bat, baina ez kasualitatez. Momentu honetan badaukatelako giltza bat eskuan, eta giltza hori erabiltzeko prest daudelako. Orduan, okerrago ezin duten ez egon, pentsa dezakegu gauzek hobera egingo dutela. Puigdemontek joan den astean agerraldia egin zuen, eta bertan errepresioa amaitzeko eta amnistia lege bat onartzeko eskatu zion Sánchezen inbestidura negoziatzeko. Puigdemontek berriro ere garrantzia edo berreskuratu zuen agerraldi horren ostean, zein da egiten duzun analizia? Bueno, Puigdemontekoen daukala momentu bat politikoki oso interesgarria beretzat, eta gainera, jokoan dagoena ez dela bakarrik amnistia bai edo ez. Jokoan dagoena Kataluniar independentistek eta kasu honetan Juntsek ze paper jokatuko duten urrengo urteetan estatuko politikan eta ondorioz, nolabait boomerang moduan Kataluniako politikan ere bai. Eta iruditzen zait, aukera hori pasatzen, Puigdemontek ez duela inondik ere utziko, eta oso nire ustez politikoki irrazionala ditzatekela, adibidez ANC atzoko diadan planteatzen zuen, esaten zuen edo independentzia edo berriz hauteskundeak Espainian. Hori ez da razonablea. Hori da esan dezakezun gauza bat, eta agian esan egin behar du hori ANC-ekin, nien esartuko ANC zer esan behar duen eta zer ez. Baina Puigdemonten tokian jarreta hori ez da arrazoizkoa, eta ez dut uste hori egingo duenik, ez da? Sánchez babes bila dabil momentu honetan, eta PSOEko burua koalizio karrerien babesa lortzea espero du oraindik, eta hori horrela izango balitz, Juntzen aldeko boska ez luke beharko bigarren itzulian, bakarrik abstentzioa. Nola ikusten duzu giroa? Koalizio kanariaren babesa egia da importantea dela, baina determinantea izaten jarraitzen du Juntzek.
Zer, hor, 172 horretan, hor kontua Koalizio Kanariak PP-rekin gobernu akordio daukala Kanariar uhartetan, eta asko komplikatzen zaiola Sánchezin horret babesa emate. Horan, Koalizio Kanariak egin dezakeen gauza bada Feijóo babestu, lehenengo itzulia, ematen duaztu egin zaigula Feijóo aurkeztuko dela investidurara, beraz, Feijóo babestu dezake, eta gero ikusita horre ikutxe egiten duela, Sánchez babestu dezake, estabilidadearen izen, eta batez ere gauzak lortzeko politikoki, ezta? Baina Juntxe jarretzen du izaten beharrezkoa, abstentzioa izan edo baiezkoa izan, duela aste batzuk ezakiz ere esango nukeen, baina oraintxe bertan ez diot ikusten sekulako desberdintasunek, ezta? Feijóo aipatu duzu, Feijóoren investidura, eta Feijóoren investidura errastuko lukeen ahotsak ere entzun ditugu egunetan, adibidez, ia Oiotako kideen artean. Zer analizi egin genezake, une honetan Aiotaz? EAJak ez leukake arazorik Feijóoren investidura bat babestekoa, ez leukake arazorik, Mariano Rajoyren aurrekontua babestu zituzten, beraz Feijóorekin, Mariano Rajoyren ondorengoa denarekin, ez lukete arazorik izango, baldin eta horrek ez palu suposatuko Vox tartean egotea. Hortan, EAJak ez du babestuko Feijóo, ez du babestuko, Feijóok ez du lortuko EAJaren babesa, EAJak ezin duelako Vox ekuazioan dagoen ezer babestu, ezin duelako ez bakarrik EH Bildurekin lehia bat daukalako hemen, eta horrek suposatuko lukelako sekulako ondamendi politikoa, ez da EAJaren zat, baizik EAJaren barruan ere sekulako zalaparta sor lezakeelako horrek, ez? Voxek jarraitzen du izaten marra gorri bat dene guztete EAJaren zat, PPk ez. PPrekin EAJak akordioak egiteko ez dauka inolako arazorik, eta ikusi dugu Foru Aldundian abez Gipuzkoan egindako akordioa, edo Durangon, eta garreta garza. Feijóo aurkeztuko da, hala ere zenbakiak aintzat hartuta, badirudi ez dela aukeratua izango, Sánchez hurbilago dabil, uste duzu posible izango dela Sánchezen investidura? Bai, Feijóo hori, esan duzu badirudi, eta grazia egin ez, ere, badakigu historian zer nolakoak gertatu diren, ez? Espekulatu izan da, nolabait bost boto sozialista edo erosi zitzaketela, edo nolabait PSOEen adibidez, Alfonso Guerra edo Felipe González edo Joaquín Legina, edo PSOEen ezagutu ditugun Lizarra Garazin garaia hartan PSOEen zeuden peso pesatu edanak, ez da, badakigu zer pentsatzen duten, nahiago dute Feijóo Sánchez baino, ez, horrela da. Ez, orduan, bost diputatu sozialista nolabait erostea, eta dena da posible. Hori gertatuko balitz, nik uste sekulako zera izango litzatekela, sekulako eskandaloa, ez da. Pedro Sánchez, nik uste presidente izango dela, horian ere iritzia, ez zuzen ere, lehenik eta bain, Pedro Sánchezek erabaki duelako presidente izango dela, berak erabaki egin du, bera prest dago aurkezteko investidurara eta investidura hori irabazteko, eta horrek suposatzen duen guztiarekin. Yolanda Díaz Bruselan egonda. Bruselan egonda, komunikatu bateratu bat egin dute Puigdemontek eta Yolanda Díazek. Hori oso seinale ona da Pedro Sánchezentzat, nolabait badagoela aurrerapen garrantzitsu batzuk ematen ari direla. Nolabait egiten ari den guztiak adierazten du Pedro Sánchez presidente izango dela. Bestalde, Andoni Ortuzarrek deiari eskainitako elkarrizketa batean, bere alderdia Puigdemonten gana hurbiltzen ari dela adierazi zuen, Pedro Sánchezen aurrean, EH Bildu Esquerra Republikanari kontrapisua edo egiteko. Nire susmoa da, Andoni Ortuzarrek nahiko lukeena Esquerra Republikanarekin akordioak egitea dela, ezta? Badago ardaz bat, Esquerra eta EH Bilduren artekoa, egia da, gauza askotan ez direla batera joan, baina badago batasun moduko bat, egun hauetan EH Bildu gaur bertan Mertxe Ezpuruak ere jarraitu da azpimarratzen, nola den batasun hori independentisten artekoa oso importantea den. Egia da, hor egontzen akordio bat, independentisten artean, Kataluniarrak, Euskal Herritarrak eta Galiziarrak, eta nolabait Madrilen independentziaren alde indarre egitekoa, uste dut 2018an edo uste dut izan zela, eta horre EAJ kanpoan gelditu zela, bere borondatez, eta orduan, Juntzekin elkartzeak suposatzen du
nolabait Juntzek ere aldatu egin beharko lukela bere estrategia. Ez delako bateragarria gauza bada, EAJak adibidez Xabier Triasekin harreman onak edukitzea edo konberientziaren munduko hainbat horatzen dugu 2017ko urrian Urkulluk saiakera egin zituen Rajoirekin eta barra Puigdemonten erabaki horiek eta baldintzatzeko, eta iruditzen zait zaila dela. EAJaren aldetik jokaldi inteligentea esango nuke baino gehiago beharrezkoa. Modera agintaldi honetan. Bueno, oso baikorra izatea da hori, ez da neuzek garbi dago, asmatzen baldin bada gai horretan indarre egiten, egon daitekela gai hori hor, baina gauza bat garbi eduki ezagun, alderdi sozialista estatu alderdi bada, 1978ko estatu hau Suarezek montatu zuen, baina gero alderdi sozialistak garatu zuen errealitatean, ezta? Alderdi sozialistak eta Tribunal Konstituzionalak. Orduan, alderdi sozialista estatu alderdi bada, alderdi sozialistak ez du estatuaren nolakotasuna aldatuko. Eta iruditzen zait hori, geure buruari errepikatu egin behar dion gauza bat dela. Inork ez dezan, kea saldu, zen edot. Gauza bada, gai territoriala mai gainean jartzea, eta ez eta hitz egingo dugu gai territorialari buruz. Eta beste bada, gai territorialean deus egitea. Kongresuan euskeraz hitz egin alizatea ez da gai territorialari heltzea. Bruselako zeran, Estrasburgon katalana ofizial egitea ez da gai territorialari heltzea. Gai territorialari heltzea da konstituzioa aldatzea. Konstituzioa aldatzea, beraz, Espainiar estatuaren izaera juridikoa nolakotasuna eta konstituentea eraldatzea. Eta hori ez du inoiz egingo alderdi sozialistak. Ez du egingo nun eta ez dagoen behartuta horretara edo bestelako indar batzu sartzen diren tartean. Orduan, gai territoriala hitz egiten dugunean edo konbentzio konstituzional bat nun eta Espainiako gorteetan, eta Espainiako gorteak dira Espainiako soberania nazionala ordezkatzen duten gorteak edo parlamentu bat da, non Euskal Herria, Katalunia, ez gauden onartuak hor nazio bezala. Beraz, Espainiako gorteetan egin ditzakezu nahi dituzun konbentzio konstituzional guztiak, baina hor gu ez gera egongo Euskaldun bezala. Guk hor parte hartzen dugu espainol bezala. Hori da konstituzioak esaten duena, eta beraz, hortik ez gera mugitu goran. Beste gauza da, gaia mai gainean jartzea. Eta hori ondo iruditzen zait. Guazen gaia mai gainean jartzea. Guazen horrekin proposatzea konbentzio konstituzional bat, nahi duzun guztia. Egin dezagun, gai hori presente egon dadin Euskal Gizartean eta Espainiako agenda publikoan. Ados nago, baina ez dezagun espero, lehen Lizarra Garazirekin hasi gara, ez da? Lizarra Garaziren filosofia noski bestelakoa zen. Guazen indar bat egitea hemen, guazen bide konstituyente bat abiatzea hemen, Lizarra Garazik garatu nahi zuen horretaraino, udalbiltzaren sorrera berez horretarako ere bazen, ez da, instituzio propioak sortzearena. Orduan, biak beharko dira. Beharko da bide alde bakarreko bat, pixka Lizarra Garazik berritu bat izan daitekeena edo dena delakoa, eta gero beste alde bat non Espainiako politikan eragiten saiatuko den etengabe, gai hauek edo guri interesatzen zaizkigun gaiak hor jarriz. Baina hurrengo legegintzaldian ez da aldatuko Espainiako izaera territoriala. Uztaileko hauteskundeen ondoren oraindik baeratu gabe dago Espainiako gobernua, baina ikasturte honetan beste hauteskunde batzuk izango ditugu, Jaurlaritzarenak zehazki, eta, Urkulluk momentuz ez du baztertu Europakoekin batera joatea, baina batzuk diote aurratuko dituela. Nola ikusten duzu egoera, zuk zer uste duzu? Bai, Europakoekin batera joateak berez, oparitxo bat izan liteke PSOE eta Podemosentzat. Oparitxo, zen guztia Europako hauteskundek ez dutela jendea mobilizatzen, baina egia da, PSOE eta Podemos bezalako alderdiak, edo PP, hiru alderdi horiek, boto plus txiki bat edukiko luketela, eta hori ikusi genuen municipalekin batera egin zirenean Europako hauteskundeak, estatuko alderdien, nolabait, pixka gehiago jasoko luketela egun berean, beraz, gomendio esango litzake Urkulluri eta egin beste egun batean, aunque sea hilabete bat lehenago, horretak epe izango litzaken minimoa, ez da. Hauteskundeak oso interesgarriak izango dira, azkenean erabakiko delako jarraikortasuna eta aldaketaren arteko auzi hori. Horren benetan, EAJaren kudeaketa eredu hori
benetan nik uste dut badagoela euskal izatean hori aldatzeko nahia. Urkullu momentu honetan egiten ari den elkarrizketa eta diskurtsotan ikusiko dugu ostegunean, baina ez da inungo momentuan trasladatzen ari aldaketa bat emateko prest dagoela bera, alegia nolait EAJaren gandik edo Eusko Jaurlaritzaren gandik ez da aurrikusten aldaketarako gaitasunik, beraz, boto emaileak begiratu behar du beste toki batzuetara aldaketa bat nahi baldin badu, ez? Ordan, hor neurtuko da, benetan, EH Bildu gaitasuna daukan aldaketa horren inguruan gehiengo parlamentarioak osatzeko. Orduan, pixkat hori jokoa hori izango da, eta nik uste oso inoiz baino garbiago daudela ardatzak eta gauzak euskal hauteskunde batzuetan, nik uste oso interesgarria dela. Azkenen gainera, azken hauteskundetan bestelako mapa bat irudikatu zen, orduan ikusiko dugu zer gertatuko den, baina argi dagoena, lege asko gaituko direla onartu barik, eta horin artean badaude hezkuntza eta memoria legea. Hezkuntza legearena bideratuta egon badago, Urkulluk esan zuen momentutik joan den astelenean, bera eta Alderdi Sozialistak onartu dengo dutela. Nahita EH Bildu akordiotik kanpora utziz eta berez ibilbidea bestelakoa izan da. EAJ eta EH Bilduk adostasun politiko bat eduki dute hezkuntza legearen inguruan, eta Alderdi Sozialista izan da, horre problemak jarri dizkiena beste biei. Orain, Urkulluk saldu nahi du nolabait hau dela EAJ eta Alderdi Sozialistaren arteko akordio bat, eta gero Bildu sartuko da edo ez da sartuko, ez da, akordioaren barruan. Nik uste gehiengo bat badagoela, nik uste EH Bildu ere azkenean akordio horren parte izango dela, hor datza horrelako akordio baten balio, ezin da hezkuntza akordio bat egin gehiengo parlamentario rakitiko batekin. Horrek ez du irauten, eta hezkuntza akordio bat denbora luzerako oinarri bat jartzea. Gero ikusiko dugu dekretuak nola onartzen diren, ze gehiengo eta ze gutxiengorekin, hori gero etorriko da. Orduan, hezkuntza legeak egia da asmo politikoa zela legegintzaldi honetan onartzea, geratzen denak, Espainiako agendak hainbeste markatzen du, momentu honetan ez dakigula oso ondo hori posible izango, segurazki ez, nik uste nuen baietz, baina, badirudi izan daitekeela hurrengo legegintzaldian, baina, hurrengo legegintzaldian egongo diren proportzioak parlamentuan, oraindik erabakitzeko daude, ordan ikusi beharko da, benetan EAJ eta Alderdi Sozialistak bakarrik, bereik biek bakarrik izango luketen onartu hori ez da. Hainbat kontu ditugu ikusteko, aurrego ikusiko ditugu, eskerrik asko Jon Altza analista politikoa gurekin izateagatik, eta orain tarte bat, eta jarraian itzuliko gara eguneko solasaldiarekin, eta gaurkoan gurekin izango ditugu Maialen Ferreira eta Carmelo Landa. Orain arte. Hamaika Telebistak web orri berria du. Aktualitatea, saioak, podcastak, programazioa eta gehiago aurkituko duzue bertan. Unean uniko edukiak zuzenean edo nahieran nahi duzuenean. Edozein tokitatik Hamaika Telebista denon eskura, mugikorrean eta ordenagailuan. Etengabean eguneratzen den informazioa. Hemen hamaika.eusen. Sortzen hartzeko arnaza, hau da helduen jolasa, gorputzan ikasi duzun dantzal pausu berria. Excuse me. Gorputzan ikasi duzun dantzal pausu berria. Butterfly, butterfly. Etxean lore, klasean lore, kolore lagunekin, dotore musikan, lirikal motorea matxin. Nahi dudana esan eta egin, gustatzen bazaizu mademoiselle oiu egin. Arazoak dantzatzen ditut, arazoak dantzatzen ditut, arazoak dantzatzen ditut, arazoak dantzatzen ditut, arazoak dantzatzen
idatzi, mila aurpegi, mila musu, mila bezarkada eman gabe. Mila beldur, mila zalantza, mila zerre, mila gatazka. Irriak zorionak, oraina da daukagun bakarra. Berriro bilerak topo egiteak, familia eta lagun maiten barreak. Aire freskua behar duguna, asalan vitamina D eguzkia. Ama lurra naturaren usaina, kaletan txoritxoen kantuak. Ei, mundua zoro dago berdin dio, tibiribiri, tibiribiribiro. Mundua zoro dago berdin dio, tibiribiri, tibiribiribiro. Prez nago, datorrenari aurre egiteko. Auskalo, arazoak dira dantzatzeko. Arazoak dantzatzen ditut, arazoak dantzatzen ditut, arazoak dantzatzen ditut, arazoak ditut, arazoak dantzatzen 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 ditut, Amaika telebistak web orri berria du. Aktualitatea, saioak, podcastak, programazioa eta gehiago aurkituko duzue bertan. Unean uniko edukiak zuzenean edo nahieran nahi duzuenean. Edozein tokitatik Amaika telebista denon eskura, mugikorrean eta ordenagailuan. Etengabean eguneratzen den informazioa. Hemen amaika.eusen. Ordu batak pasata, eritzi da Zurezaldiari ekiteko unea, eta horretarako gaurkoan gurekin ditugu Maialen Ferreira eta Carmen Holanda. Eskerrik asko gurekin izateagatik. Zuei. Bueno, 5 urte bete dira gaur Lizarrako aurkezpena aurkeztu zutenetik. Euskal politikagintzak 1990ko hamarkadaren amaieran izandako aldaketaren adierazle nagusi bat izan zenura, eta bidea irekizion besteak beste erabakitzeko eskubidea elkarrizketa politikoaren erdigunean txertatzeari. Ez dakit, nola ikusten duzuen, 25 urtetik ona, zein egiten duzuen analizia edo? Galdera ona da bai, Lizarra Garazi bera oso garrantzitsua izan zelako, ez da nola ikusten dugun, nola ikusi genuen momentuan bertan ni Gartzelan egon, HBko Mahai Nazional osoarekin batera, hain justu urte batzu lehenago alternatiba demokratikoa zabaltzen saiatzegatik. Preso politikoa ginen, HBko zuzendaritza osoa Gartzelan, eta noski handik ere jarraipena egin genion Lizarra Garaziri. Garrantzia handikoa izan zen. Lehenengo izan behar da, eredua hartu genuela Irlandatik. Irlandan, hain justu ere, Ostiral Santuko akordioa deitua egin zen urte berean, eta erreferentzia oso garrantzitsua zen. Gobernu Britaniarrak eta Irak eta Sinn Feinek eta Irlandarrek egin zuten akordio mamitsu bat, eta akordio horrek amaiera eman zion gatazka armatuari eta konfrontazio armatuari, soldadu Britaniarrak Irlandaren zati bat okupatzen jarraitzen zuten, eta han egundoko egoera gogorra zegoen, amaiera eman zion preso politiko guztiak atera zituzten Gartzelatik, eta gainera bide politiko demokratiko bat jarri zuten aurrean, garapen luzekoa, baina Irlandaren batasuna eta autodeterminazioa posible egiten duena. Orduan guretzat noski hori erreferente bazen,
abertzale guztiontzat, da ezker abertzalentzat dudarik gabe, erreferente bazen da, Irlandako foroa ditua bultzatu genuen herri batasunatik, Irlandako foroa. Eta hor hasi ginen, apurka-apurka jendearekin eta beste alderdi eta beste erakunde eta sindikatuekin eta garatzen foro hori urteetan, eta horrek ekarri zuen hain justu Irlandako akordioa sinatu zenean azkenean, ekarri zuen Lizarra Garaziko akordioa. Zer izan zen? Euskal Herri osoko indar politiko, sindikal eta herri erakundeen arteko akordio oso zabala da oso sakona esango nuke. Akordioak lehenengo zekarren lehen fase bat, elkarrizketa kontaktuak eta bar, eta bigarren fase resolutiboa. Arazoei bideak eman eta justu aldaketa estrategiko bat egiteko. Da gutxi gora bera hori da Lizarra Garaziko akordioaren aurkezpena urte haietan. Zer suposatu duen? Momentu hartan porrot egin zuen esango nuke, esan edu moztu egin zen, baina gerora bere hasia utzi zuen. Da nik uste dut hasi horrek ekarri duela egoera oso desberdina Euskal Herrira behintzat. Ez ditu arazo guztiak konpondu, ez ditu arazo sakonenak oraindik konpondu, baina beste eszenatoki batean aurkitzen gara, nahiz da oraindik orain preso politikoak hor daude, atzerriratuak ere hor dauden, eta Euskal Herriari esaio oraindik zabaltzen bide politiko estrategiko bat bere buruaz jabe egiteko, hori da egoera. Baina gauza asko aldatu dira bai. Mugarria izen zen zelantzarik barik, zu gainera hasiak aipatu dituzu, mugarria badibidez, Espainiako aldiz hainbat alderdi eta erakundeen artean lortu zelako adostasun bat. Zuta biok ez genuen bizi azkenean gazteagoak garelako, baina Maialen, zer duzu? Azkenean 25 urte, zer duzu esateko? Hori da, azkenean, Karmeleko ondo azaldu dagoen moduan, azkenean, zu bizitako momentu bat izan zen, baina prozesu oso esanguratsua izan zen, eta azkenean, zuk esan duzun moduan, aiara, etzien bakarrik alderdiak abertzaleak batu, baizik eta denetarik, eta hori oso esanguratsua zen, oinalo 25 urte, eta bai oso esanguratsua izango litzateke hemen, ados jarriko balira, eta atzo entzun genuen, ETB-en Estebanen elkarrizketa, non aipatzen zagoen beretzat, Lizarra Garazi oroitzapen txarrak ematen diola, bera jakingo doze gaitxik baina gero bestalde badago Arnaldotegi esaten norabide hori berreskuratu behar dela, eta azkenean nire ustez, hazi hori berreskuratzea gaurko politikarako oso garrantzitsua izango litzateke, azkenean demokrazia bat lortzeko, denoi entzun bartzaile. Azkenean egun, arraroa egingo litzaiguke EH Bilduk eta EAJak horrelako akordio bat bilatzea. Bilatu beharko lukete. EH Bilduk noski nik uste bilatzen duela, horren bila da bilela, EAJak zalantza handia daukat, baina ez hori bakarrik. Kontuan izan, okerrespanago eta ondo oroitzen banaiz, momentu hartan 9 alderdi elkartu zirela, Maialenek esan du, garai hartako alderdi abertzale guztiak eta abertzale ez zen esker batua, esate baterako esker batua berdeak deitzen zen orain, orduan, eta elkartu zen 9 alderdi beraz, 9 sindikatu, hau da, guztiak UGT eta Komisiones Obreras izan ezik, beste guztiak hor zeuden. Eta gero herri mugimenduak 20 piku izan ziren. Eta hau da oso garrantzitsua, nazio maila definitu zen akordioan, hau da, nazio osoa, Euskal Herriaren ordezkaritza zabala zegoen. Euskal Herri osoarena horrezen bereizketarik egiten da, hain justu horregatik deitu zen Lizarra Garazi. Hau da, lehenengo Lizarran Nafarroan sinatu zen, irailaren 12an, gaur bezalako egun batez, baina gero, egun gutxi geroago Garazin, Nafarroako Garazin sinatu zen ere. Beraz, nazio markoa osotasunean ordezkatu zuen, da hori ere oso garrantzitsua izan zen, eta gaur egun nik uste errepikatu behar dugun zerbait da.
Egunotan Otegik, Estebanek eta gaur bertan Aizpuruak adierazpenak eman dituzte Lizarra Garaziko akordioaren inguruan. Esteban eta Aizpuruarenak guztiz bestelakoak izan dira, entzungo ditugu eta jarraian helduko diegu gaiari. Konpromiso handia egon zan guztion aldetik eta nire alderditik zinez, benetan, bakea lortzeko, eta ikusi genduan, etaren aldetik, eta ezker abertzaleren aldetik, interes politikoa egoala. Gauzak momentu baten baretzeko, bitxura moteko, eta gero alde gine ben. Orduan, nik ez da esperientzia ona izan egia esan. Nik uste Lizarra Garaziko ituna eta akordi hori nolabaiteko iparrorratz bat ireki zuela, lehendabiziko aldia zen, hemengo sindikalgintzako sindikatuek, hainbat eragile, elkarrekin bide bat urratzeko prest agertzen zirela. Hori ezpada ona, gogoratzea, eta gaina, gero gertatu zen gertatutakoa, agian, ez dakit, espektatiba handiegiak ziren, baina nik uste, espektatibak ja irekitzen dituzunean, horrelako jarrera batekin, herri bezalako jarrera bat hartzen dezunean, eta aurrera jarraitzeko borondate hori aurkezten duzunean, nik uste horrek ilusioa pizten duela eta ilusioa badela nolabaiteko antesala bat, beste hainbat gauza oso zailak direnak egiten. Irakurketak guztiz bestelakoak, ez da? Estebanek adierazi du, ez zela esperientzia ona izan, eta Aizpuruak berriz, iparrorratza izan zela. Hori da, ez, eta igertzen da, zenolako politikak egiten duten batek, eta zenolako politikak bestiak, ez? Aizpuruk aipatu da ilusioa politikan lortzea oso zaila da, ez? Eta ez bakarrik politikariek izandako ilusioa, baizik eta herritarrok sentitzen duguna, ez? Eta bertan bazauen. Egia da, behar bada, arrazoia daukela esanten dauenean espektatiba asko egon ziela, ez? Nik ez moduan ez nagoen bizi, pertsonalki, laburten itxulako bakarrik, baina gero irakurtzen, ez? Bertako prentsa, garai hartako prentsa eta artikuluak, ez? Espektatiba asko zauen, eta, Estebanek esan dagoen moduan, interes politikoa zutela batzuk, eta nork ez dauko interes politikorik ez, azkenean, ez? Baina, ikustea eta gauza hauek jakitea gaur egun garrantzitsua da, ez? Azkenean badago ez jakintasun asko, eta badaz Euskaldun asko, oraindik ez dakitela zer izan zen Lizarra Garazi, ez? Eta hori, bai 25 urte pasa direlako, eta baita pauso garrantzitsua izan zalako, konbeni da ez gogoratzea. Deigarri egiten zaitez da, Aitor Estebanen deklarazio hori bai entzunion atzo ETV batean egin zuen, elkarrizketa batean, da deigarri egin zaitez zergatik. EAJan bertan ere, bai garai hartan, da bai gerora ere, azterketa eta balantze nahiko baikorrak entzun ditu dalako, eta Aitor Esteban izango da agian, halako tinta beltza bota duena EAJtik Lizarra Garaziko akordioaren kontra, ez da, deigarria da, horretan bat egiten du, garai hartan da gerora ere, PP eta PSOE-rekin, ez da, kuriosoa da, eta UGT eta komisionesekin, baina ez, bere alderdiko jente askorekin, nik uste baikortasun hori EAJko militantzian ere edatu zen. Nik esango dizut beste Xabier Arzaiuz, nik ikusi nuen nahiko posik eta emozioz betea Lizarra Garaziren garaian, ez da Joseba Egibar ere bai, eta berak dio... Eta gaur justu naiz egindako elkarrizketa batean adierazi du Gidoiak gaur egun balio duela eta gatazkari heltzeko badagola oraindik. Bestelako ikuspegi bat, ez? Estebanek ez zuela balio adierazi du eta Egibarrek beste guztiz kontrakoa. Ondo egingo luke Egibarrek hain zuzen ere lortzen badu Aitor Esteban konbentzitzea horretaz, ez da? Badirudi Etxebarroan ez daudela oso ados. Baina gogoratu behar dut, garai hartan ere, zirela EAJko buruzagi batzuk, Jose Antonio Ardanza adibidez, oso bestelako jarrera bitxiak zituena, berak esaten zuen bere helburua zela eroso bizitzea Espainian, ez da, vivir komodos en España, esaten zuen, klaro, ala pentsatzen duen batentzat eta helburu bezala hori daukarenentzat, seguruenik Lizarra Garazi kezkagarri izango zen.
Hau da, nik ez dakita Aitor Estebanek gaur egun helburu hori duen, batzutan ematen du, ez da, Madrilaldean oso posik ikusten zaio, eta behar bada eroso bizitzea Madrilen ere izan daiteke bere helburuetariko bat, baina harrigarria egiten zait Euskaldun abertzale batek Lizarra Garaziri buruz halako irakorketa negatiboa egitea. Ni nahiko nuke halako itun edo akordio zabal bat gaur ere gerora begira egingo balitz Euskal Herri osoan. Nik uste errastu egingo ligukela asko independentziarako bidea. Eta ikusten du gainera, Katalunian adibidez, hori amesten dutela danak. Agian beraien artean ere badira gora berak, alderdien eta korronte desberdinen artean, baina danak amesten dute batasun bat, eta hori ikusi da diadan, batasun bat egitean, eta independentziarako bidean, hau da burujabetzarako bidean aurrera egitea horrela. Estebanek esplikazio asko eman beharko ditu. Gainera, gaurko egunean, adibidez, besteak beste, Raul Diazek, labeko idazkari hoiak, adirazi du, herri gisa jauzi bat emateren beharra nabarmendu du, ez da, gaurko egunean, eta, aipatu duzu justu diadaren kontua, hemen Euskal Herrian ere, autodeterminazio eskubide hori, batzuk jarri dute erdigunean, gaurko egunean. Eta zentzua dauko, ez? Eta Carmelo Konda aipatu da moduan, nire ustez hemen gakoa da helburua. Zein da helburua, ez? Eta hori batzutan, ez? Boterean mantendu nahi direnak, ez? Ahaztu egiten dute, ez? Zein zen edo zein da euren hasierako helburu nagusi hori, ez? Eta egia da, ez? Abertzaleak baldin badira, nik ez dut ulertzen beste bide bat. Eta batzutan hori gertatzen da, ez? Komodo egoten diela botere barruan eta boterea galdu ezinik ez dakiten orantz fan. Eta batzutan esaten dute gauza bat, eta gero beste batzutan hasten dute dana guztiz, eta zia konturatzen bazen nolako bide hartzen duten, ez? Eta autodeterminazioa eta burujabetza hemen nire ustez ahaztuta egon da. Bai Jaurlaritzatik eta bai beste, eskerrak kaleetan somatzen dela eta mugimenduak da zela, ez? Eta nire ustez hori egitea komuniko litzateke, ze azkenean, helburu bat egoten baldin bada, ezin da beste alde batera begiratu, ez? Eta naiz eta euren nahia izatea boterean mantendu, hauteskundeak datoz, ez? Eta hori frogatu beharko dute. Nik uste Lizarra Garazi ondo hasi zen, batez ere nazioaren, hau da, geure etxe propioaren eremua definitu zuelako, Euskal Herria, ez da? Orduan, egiteko nagusi bat daukagu eta oso zaila da Espainiaren da Frantziaren menpe ikusten denez, baina egiteko nagusia da naziogintza, hau da, nazioaren eraikuntza, Euskal Herria finkatzea. Zuk nahi baduzu munduan harreman onak izan beste herri batzukin, da beste estatu batzukin, horretarako oinarrizkoa da zeure etxea izatea. Zeure etxea ondo eraikia, sendo, eta hortik aurrera egin ditzakezu berdintasunezko harremanak. Ez da, nik uste dut, horregatik izan zela oso garrantzitsua planteamendua. Irlandarrek nahi duten bezala eta bide horretan doaz, nik uste dut, eta modu egokian gainera abiatu dira, Irlanda batu bat, eta independentea, errepublika propio bat, Euskaldunok ere hori behar dugu. Eta horretarako, noski, Lizarra Garazi bezalako itunak edo akordioak ezinbestekoa dira. Orduan, esaten dutenek berregin behar da halako zerbait arrazoi osoa dute. Ezinbestekoa da Euskal Herrian, iritziak iritzi eta ideologiak ideologia, baina Euskaldun guztien artean, hemen herri honetan bizi garen da bizi nahi dugun guztion artean, nazion honetan adostasun, oinarrizko adostasun bat jarri eta geure etxea, geure nazioa eraikitzea eta estatu propioa antolatzea. Nik uste hori dela hori zen bidea orduan, da hori da bidea orain. Eta orduan, ikusi nahi duenak ea nola eta zergatik moztu zen ura eta nok boikotatu zuen, da intentzio politiko bigarren mailakoak ikusi nahi dituenak, esplikatu beharko du. Zean intentzio oso argia parteide guztien aldetik zen Euskal Herrira jauzi egitea, Euskal Herri osoa oinarri hartu eta etxe hori egitea, Euskaldunon etxea. Euskal Herritar guztion etxea. Da nik uste hori helburu hori oso helburu baikorra eta beharrezkoa dela.
Atzo berri eguna izan zuten Katalunian eta milaka lagun kaleratera ziren independentzian aldeko aldarriek jarraitzen dutela erakusteko. Junts eta RC alderdiek ezinbestekotzat jo dute amnistia eta autodeterminazio legea Sánchezen inbestidura babesteko eta bestalde Feijóok atzo iragarri zuenez bere alderdiak amnistia legearen aurkako erasoa egingo du parlamentu guztietan gortatik udaletako osoko bilkuretara. Eta gaiari heltzeko pantailaren beste aldean dugu Iñigo Aduriz, eldiario.eseko kastaria. Kaixo, Iñigo. Kaixo, arratsaldeon. Bueno, Feijóoren inbestidura erraztuko luketen ahotsak ere entzun ditugu egunotan. Nola ikusten duzu giroa eta inbestidurarik egongo dela uste duzu? Ez, nik uste dut hasieratik, erregeak enkargu hori egin zionetik, argi eta garbi daukagula bai Madrilen lan egiten dugun kazetariok eta baita ere Alderdi Popularraren buruzagi guztiek, inbestidura honek ez daukala irtenbiderik, hau ez dela aurrera aterako. Eta nik uste dut azkeneko asteetan ikusi ditugun mugimenduak baita ere orain aipatzen zenuen udaletxeetan eta parlamentu autonomikoetan egingo diren ebazpen hoiekin Feijóok bilatzen duen gauza bakarra dela denbora irabaztea, ez. Oraindik irailaren 26 arte eguna gelditzen dira, egia da 20 egun baino gehiago pasa direla erregeak enkargu hori egin zionetik eta orduan geroztik ikusi duguna izan da behin eta berriro nola PPek eta Feijóok hain zuzen ere denbora irabazteko mugimenduak egiten dituen, ez? Hasiera batean alderdi politikoekin bilerak sustatuz, gero komunitate autonomoetako presidenteekin bilera horiek eginez, orain parlamentuetan eta udaletxetan horrelako ebazpenak bultzatuz, eta azken finean guztiok badakigu zein izango den erantzuna, ez? Eta parlamentuak, kongresuak atzera botako duela inbestidura saiakera hori. Feijóoren inbestidura aipatu duzu, Sánchez babesbila dabil, eta Juntsek eskatu du besteak beste negoziatzeko amnistia legea ezinbestekoa dela. Nola ikusten duzu Sánchezen inbestidura eta beste hauteskunde batzuk mahai gainean ditugu? Nik uste dut hurrengo asteetan gertatzen denak emango digula erantzun hori, ez? Hain zuzen ere beste hauteskundeak ospatuko diren edo ez horri erantzuna, ez? Badirudi, gobernuan onartuta dagoela amnistia lege hori aurrera ateratzeko konpromesu hori ondo ikusten dela, ez? Ondo ikusten da bai PSOEn eta baita Sumarren ere, ez? Bazkide horietan. Gauza da, hau Junts eta Eskerrarentzat, ez? Hau diot batez ere, atzo Aragonesi eta beste Eskerra eta Juntseko buruzagi entzun genizkielako beste eskaera batzuk, ez? Autodeterminazioaren inguruan, erreferendumaren inguruan, eta bar. Nik uste dut bidezkoa eta bideragarria izango dela amnistiaren lege hori onartzea, baina ez dakit erreferendumaren inguruan eta autodeterminazioaren inguruan PSOEk pauso horiek emateko gaitasuna edo borondatea daukan, ez? Hau marragorri bat izango balitz, bai Juntsentzako eta baita Eskerrarentzako, Sánchezen inbestidura hori ere ezin izango litzateke aurrera eraman. Behintzat, orain arte gobernuan esaten diguten irizpide horien arabera, ez? Hain zuzen ere amnistia hori bultzatzeko preste egongo liratekeela, baina ez autodeterminazioaren inguruko erreferendum bat. Hilabete igaro dira hauteskundeak izan zirenetik eta alderdi bakoitzak bere norabidea edo hartu du. Nola ikusten duzu batetik Feijóok hartako norabidea eta gero bestetik Sumar eta PSOE alderdiek hartutakoa? Nik uste dut PPek hasieratik ez zuela ondo hartu
inkestek izandako akatsak edo izan zituzten akatsak, eta ez dutela guztiz onartu, ez da bere ganatu ere, ez daukatela gobernatzeko aukerarik. Batez ere Voxekin Voxen eskutik baldin badoaz, ez? Beste alderdiak bere ganatzeko ez daukatelako inongo aukerarik. Eta orduan hasieran komentatzen nuena, ez? Nik uste Feijóok hartu duen estrategia izan dela denbora irabaztea, hasiera batean foku mediatikoa lortzea, inbestidura hori onartuz, baina nik uste asteak pasa hala foku hori galdu duela, eta gainera inbestiduraren horren porrotak eraginak izango dituela hurrengo hilabeteetan, bai PPren lidergoan eta baita ere PPren barne sor daitezkeen ahots eta kritiken inguruan, ez? Eta gero bestalde Sumar eta PSOEren aldetik nik ere uste dut egintzat ematen dutela egina ez dagoen inbestidura bat. Hasieratik oso pozik agertu ziren bai Pedro Sánchez eta baita Yolanda Díaz ere hauteskunde gau horretan, eta nik uste ez dutela ondo baloratu ezkerreko inbestidura bat aurrera ateratzeko behar dituztela babesak, eta babes horiek lortzeko pausoak eman beharko dituztela, eta babes hori eman dezaketen alderdiek pauso horiek eskatuko dituztela eta oso exigente izango direla. Beraz, nik uste dut dagoela pixka bat konplazentzia antzeko bat, bai PSOE eta Sumarren aldetik ez dutela oso ondo baloratu inbestidura lortzeko pauso nagusiak eman beharko dituztela. Eskerrik asko Iñigo Aduriz, eldiario.eseko kastaria, gurekin izateagatik eta beste batera arte. Eskerrik asko zuei beti bezala, ondo segi. Entzun dugu ez, da batetik Feijóok denbora irabazi nahi izan duela eta foko mediatikoan jarri nahi izan duela bere burua, eta gero bestetik Sumarrek eta PSOEk berak egitzat eman dutela inbestidura bat oraindik ez dagona. Hala da ez, eta oso ondo esplikau dago Iñigo nire lankideak. Entzun genion Nadia Calviño hori GB20an, ez Sánchezek lortuko dauela ja inbestidura ez, eta egitzak moduan adirazi zuen gauza bat, oraindik ez dela existitzen ez, eta hori izaketen oraino arriskutsua izan daiteken, bai negoziaziorako eta bai PSOErentzako ez. Ikusiko dugu zer dagoen negoziazio horien atzean, ez? Azkenean kazetariok dakiguna bakarrik da eurek nahi dutena, ez? Eta esaten digutena, baina bai, Iñigorekin ados nago, ez? Azkenean Feijóoren helburua da denbora irabaztea, ez? Nik ez dut ulertzen zergaitik erregeak eman zion aukera inbestidura batera fateko, dakigunez oso zaila dela, edo behintzat ezin dela presidentetzat bere burua ikusi, ez? Baina, ikusiko dugu, ez? Noraino heltzen diezen, eta bai, egia da nire ustez ez da lagongo PSOEren aldetik ez erreferendu bat, eta ez da autodeterminazioa. Amnistia legea ere saia ikusten dute, baina behar bada berriro, Pedro Sánchez boterean egoteko, bertan, saiatuko dira zer lortzen, ez? Igual ez orain, baina bai 4 urte hauetan, ez? Baina bai errefendenduna eta autodeterminazioa oso saia ikusten dute PSOEren gobernu batean. Hemen badago egi esan, asunto honetan, aztertu beharreko arazo bat edo kontu bat, ez da? Investigaduraz hitz egiten da, Espainiar estatuan gobernu progresista bat egin, edo bestela PP eta Vox datoz. Biztan da, nik uste dut euskaldunontzat, katalanentzat, oroar, aurrera begira bizigaren ontzat, hobe da, Espainian, PSOE eta orain ez da Podemos, orain da Sumar. PSOE eta Sumar gobernu bat egitea seguruenik, hobea da PP eta Voxen egitea baino, hori hola da ez da. Baina, horretaz aparte zer? Hau da, ze adostu behar da Kataluniarako, zer adostu behar da
Euskal Herrirako eserez. Boto eman da PSOE-ri eta eseren truke, adibidez. Bueno, PSOE bere garaian PP-rekin bat eginda 155 apoiatzen egon zen, Kataluniako prozesuaren kontra egundoko neurri gogorrak hartzen, autonomia bera bertan bera utzi, polizia bidali, hori zer, horretaz ez dugu itzengo, edo bestela esan da positiboan, Puigdemontek ondo esan duen bezala gatazkau urrunetik dator, Espainia Katalunian oso gaizki portatu da historikoki, ja 18. mendetik, ez da, oso gaizki, eta bai hizkuntza mailan, eta bai nazio mailan, eta oso gaizki, eta gobernu guztiak izan dira hor antzekoak, ez da. Kau, oraingo prozesua ez astu, sortu zen Zapaterok egin zuen iruzur batetik, iruzur publikoa. Kau, orduan, horretaz zer, ez da hitz egin behar. Amnistia zaila dalako, autodeterminazioa konstituzio espainiarrean ez dagoelako, bueno, eta katalanen zergaitik ezin dute konstituzio propio bat izan, ez da? Edota Euskal Herrian, ez? Hau da, EAJ, bueno, esan dugu, ez da? Espainian eroso bizi, bueno, badirudi, azken aldian hori dela EAJ-ko buruzagien ametsa behintzat eroso bizi, autonomia batean, edo konbentzio bat eginda konstituzio barruan badirudi. Bueno, eta Bilduk, esan edo testu negoziatu behar zerbait, apoiaren truke, esan du ez, gu baldintzari gabe, PP eta Vox egon ez daitezen, bueno, eta ze irabazi dugu Euskaldunok PSOE eta Sumar egonda, ez da horretaz ezer argitu behar. Nik uste dut badala momentua hori aztertzeko. Katalunian aldaketa, bueno, esanguratsua gertatu da azken aldian. RC-k irabazi zuen bototan. Sortu zuen da bera bakarrik gelditu zen Generalitat gobernuan. Eta zer egin du. Esan zuen negoziatuko zuela PSOE-rekin. Ze negoziatu du? Non daude ondorioak. Orain etorri da Puigdemont eta ikusi da, nik uste dut, askoz ere argiago markatu duela hildo estrategiko bat. Ze gertatuko da hor? Espainiak emango ditu bide politikoa Kataluniak bere momentuan erabaki dezan autodeterminazioa, edo ez? Zaila dalako Espainian? Bueno, hori guztian ikuste mai gainean jarri behar dela eta argitu. Katalunia zergaitik apoiatu behar du PSOE besterik gabe gobernuan egoteko. Vox okerrago dalako? Bueno, eta PSOE zer egiten du Kataluniaren askatasunen alde edo Euskal Herriaren askatasunen, zer egiten du PSOEk Nafarroan gobernua duenetik? Zer egiten du euskararen inguruan? Hori guztia euskaldunok edo eta katalanok logikaz maigainan ipini behar dugu. Orduan, ezin zaigu errudun egin, PSOEk ez duelako investidura lortzen, PSOEk zerbait zabaldu beharko du. Benetan Kataluniarako eta Euskal Herrirako nahi badu nolabaiteko laguntza izan, ez da, dinonik. Oinarrizko gauza dira. Nik ez dakit, askotan jarraitu egiten dugu besterik gabe Madrileko prentza dioena, ez da? Investidurarik espadago zelako problema, bueno, ikusi beharko genuke. Nik uste dut, hobeto dala guretzat, baina ez gaude egun munduan Espainia salbatzeko. Nik, lehenengo etxea, lehen esan dudan bezala, etxea eraiki beharko dugu, aukera izan beharko dugu. Atzo edoren egun okertzen ez baldin naiz, Asamblea Nazionaleko presidenteak, zehazki hori esaten zuen. Gu ez geundela, kasu hortan Kataluniakoak, ez geundela Espainia salbatzeko. Bueno, alba dugu salbatu edo salbatzen lagundu ederto, baina lehenengo uzdi ezagutela askatasuna lortzen geuri, ez da? Dinonik edozein herrik munduan hori eskatuko duela. Gu ez gara arraroagoak izango, ez da? Dionik. Eta, atzoko egunari buruz hitz egingo dugu oraingoan, izan ere, milaka lagunek amnistia eta autodeterminazio eskubideak eskatu zituzten atzo, diada egunean, Kataluniako aberri egunean, zein da egiten duzuen irakurketa? Egon naz, komunikabide asko irakurtzen ez eta gehienak aipatzen dute, mobilizazioa indarra galtzen ari dela, ez? Eta normala da, bebai, ez? Azkenean, 10 urte baino gehiago daramatzate diada ospatzen manifestazio batekin, ez?
eta zer lortu dute, ez? Azkenean, pausoak eman dira, eta egon dira bai PP-ren gobernuak, baina baita ere gobernu sozialista progresista batzuk, ez? Eta azkenean, hori kantsatzen dau, ez? Eta Carmelok ezan dauen aritik, ez? EH Bilduren jarrera adibidez, Pedro Sánchezen investidura prozesu honetan, ez? Euren babesa eman dute ezereren truke, ez? Baina nire ustez, behar bada euren estrategia, inteligentia baldin badira, imaginetan dut baietzez, hauteskunde autonomikoak diela, ez? Eta orain, alderdi sozialistari babesa eman ezerren truke gero kobratzeko peaje hori, ez? Eta saiatzeko behintzat, behar bada EH Bilduri babesa ematia, eta ez alderdi sozialista eta EAJ-aren tanden hori sortu dutena eta indarra dutena hori mantentzea, ez? Baina bai oso zaila ikusten dut, ez? Azkenean EAJ eta alderdi sozialista herri askotan eta instituzio askotan indarra dauki, ez? Eurak batera egiten badut, ez? Nire ustez hori da EH Bilduren jarrera, edo behintzat esperantza daukote zertxo bait eskatzia, ez? Eta alderdi katalanak ikusi dute, ez? Diada honetan Junts eta ERC elkarrekin ikusi ditugu manifestazioan, ez? Ulertu dutelako reivindikazio hau estatura dogala eta euren autodeterminazioa lortu nahi dutela. Eta sentzu asko dauko, ez? Baina, indarra galtzen ari da diadak eta independentismo katalanak, behar bada baina sentzua dauko, ez? Geroz eta, ezeren truke eta pausorik ez badute egiten, ez PP-ren gobernu batek ez da gobernu progresista bat, azkenean hori kantzatzen dago. Etzipena ere entzun da mugimenduan, ez da, azkenean hainbat urte eta eskubide lortu barik, baina hala ere, milaka izan ziren atzo kaleratera zirenak, desmobilismoa artean egon arren. Atzoko manifestazioaren irudi batzuk ikusiko ditugu eta orain txemango dizut hitza, Carmelo. Indarra galdu duela independentismo katalanak entzuten da hainbat lekutatik, hala ere, aipatu beharra da, diada dela Europan egiten den ia mobilizaziorik handienetarikoena, eta ez da prozesean izan bezala milioi pertsona atera kalera, baina milaka izan ziren. Begira, indarra galdu duela edo galtzen ari dela, nik uste dut justu kontrakoa dela. Hau da, hori irakurketa interesatua da. Eta gainera elementu anekdotiko batean finkatzen da, ea jente gutxiago edo gehiago egon zen igaz baino, eta hola, ez da. Ez dakit gehiago edo gutxiago egon zen, ze informazio kontradiktoria daude, da ni enintzenan bertan egon, hemen argazki batzuk ikusi ziren, eta nik ikusi ditut beste argazki asko, adibidez Bilaweb medio digitalean gaur goizean, eta argazki horietan jentik karagarria ugaria ikusten da manifestazioan, da oso sendo jarreratan. Nik beste argumento batzuk emango dizkizut, demostratzen dutenak nire ustez justu kontrakoa. Hau da, hobeto dagoela egoera orain Katalunian esango dizut batetik,
Igaz Generalitateko presidentea egon zen, Aragonez ez, aurten bai egon da. Igaz zein zen ANC eta hau zeukaten jarrera batez ere noren kontra eta Kataluniako alderdi abertzalen kontra, desmarkean. Aurten noren kontra, bereziki Espainiako estatuaren kontra. Eta independentziaren aldarrian bat eginda, hau da, batasun handiagoa eta desberdintasuna daude, noski. Aragonesek ez du Junts bezala pentsatzen da, ez da ere ANC bezala, hori biztan da, baina danak elkartu dira. Eta gaur egun beste datu bat, gaur egun Kataluniak duen eragin politikoa Estatu Espainiarraren egoera kritiko batean, askoz handiagoa da, adibidez, Euskal Herria daukaguna baino. Zergatik? Hor aldaketa bat egon delako nabarmen, RC-en gidaritzatik, Junts eta ANC-ren gidaritzara, askoz ere argiagoa estrategia bat sendoagoa planteatzen duena. Horrek efektua izango du laster. Ikusiko dugu, laster izango du. Daia ari da, horren aurrean gertatzen da, estatua ikaratu egiten da. Da esaten du, indar gehi daukate, goazen ahultzera. Nola egiten du? Berak kontrolatzen dituen komunikabideariak erabili eta kasualidadea. Komunikabide gehienetan gaur estatu guztian, hemen ere batzutan, aulago agertzen da, ez dakit, 25.000 gutxeago egon zirilako. Aizu, zer da hori? Ze azterketan mota da hori? Ez da egia. Nik uste elementu nagusia dira, Puigdemont, elementu klabe bada, lehengunean Bruselan eman zuen diskursoa oso diskurso indartsua izan zen, oso interesgarria. Da horrek eragina du, noski eragin politikoa. Estatu Espainiarra dago egoera oso delikatuan. Agian hauteskundeak errepikatu beharko ditu, agian gobernu hori gabe egongo da denbora luzez. Eta agian gero eskuineko gobernu bat eta eskuin muturreko izango du, ez da albiste ona beraientzat. Bionik ez dela beraientzat albiste ona, ez da. Orduan, katalanak, euskaldunak, gure esku daukagu neurri handi batean errealitatea ondo aztertzea eta geure estrategiare ondo definitzea. Katalanak ari dira hori berkonpontzen. Horregatik diot hobeto daudela igaz baino. Eta euskaldunok oraindik ez. Orduan, gero, claro, debate interesgarria da, ez da, Maialene planteatu duena. Bildu agian ari da, gehiengo bat lortu eta gero, aprobetzatzeko hori. Kontuz alako azterketekin esango dizu zergatik. RC-ek lortu zuen gehiengoa. RC-ek lortu zuen gobernua eta zer gertatu zaio. Azkenean, estatuko PSOE-ren gobernuak mende jarri duela eta erabili egin duela. Promesak egin, gero betez, negoziaziori bat ere ez, eta azkenean RC gehiengoa izatetik eta gobernu oso izatetik, galtzen eta galtzen ari da orain. Efekto politiko baikorri gabe. Eta orain ari da berriro biratzen, eta ondo ikusten dut hobeto, berriro biratzen Puigdemontek eta hauek markatu duten, eta ANC markatu duten estrategiara. Horregatik joan zen Aragonez, atzo diadara, adibidez, azter ditzagun gauzak ondo. Zer lortzen du Bilduk, esan dezagun, nik simpatia handiz ikusten dut, begiratzen dut, baina Bildu bera, baina zuzenketa batzuk egin beharko ditu, RC-ek egiten ditu bezala. Zer lortzen du Bilduk, Txibite, ezeren truke lehendakari eginda Nafarroan? Esango dizu, PSOE indartzea. Eta Txibitek lehengoan jarraitzea, euskaraekin adibidez. Zer lortzen du estatu mailan PSOE ezeren truke apoiatuz? Gauza handirik ez du lortzen, salbu PSOE bera indartzea Euskal Herrian ere. Botuetan gorantza egiten du, zergatik egiten du gorantza. Hor dago. Hau da, eta zer galtzen da horrekin? Asko galtzen da, ze bitartean Estatu Espainiarra legitimatzen da indartzen ari da horregatik egiten dute aurrera. Hilak, Salvador Hilak gora egin zuen Katalunian ere, RC-ren politikaren ondorioz. Eta hemen PSOEk eta PSN Nafarroan gora egiten du Bildoren laguntzaren, baldintzari gabeko laguntzaren ondorioz. Gauzaiek aztertu behar dira ondo. Eta nik uste egin behar diren egokitzapenak egin behar dira. Nik posa handia hartuko nuke, Bilduk esan dituen gauzetatik azken aldian Lizarragarazi berritu behar da, nazio mailan jokatu behar da, praktika ere hortik abiatuko balu, postuko nintzake. Praktika propio, independente bat, nazio mailakoa. Hori behar dugu Katalunian da Euskal Herrian, nik uste dut.
EH Bilduko eta EETako ordezkariak hori bai Bartzelona izan ziren, eta bertan gero erabakitzeko eskubidea bai aldarrikatu zutela atzoko egunean. Bai, azkenean hor ikusi genuen, ez? Eta Carmelok ondo aipatu da moduan, ez? Nire ustez bai gauza bat pasetan da bai Euskadi mailan, ez? EAen, eta da sozialismoarentzat ere EH Bilduren jarrera laguntzen dio, ez? Eta azkenengo hauteskundeetan ikusi da, ez? Gasteizen zelan lortu zuten, ez? Eta nire ustez bai, sozialistei ez da jo inporta EAJarekin edo EH Bildurekin joatea bat hemen, Gero Madrilen beste gauza da, ez? EH Bildutik aldendu beharretan irabazteko, ez? Baina hemen mesedegarri ikusten dute eta egin nahi dutena, zerbait lortzeko hor dauki EH Bildu kide moduan, ez? Eta bai, Nafarroan ikusi da zer egin den euskararekin, eta nahi dutenean bai, Alderdi Sozialistak edozein pertsona jartzen du boterean EH Bildu kanporatzeko, ez? Eta hori bai birpentsatu beharko dute, ez? Eta bai autodeterminazioa edo bintzat buru jabetzamen lortzeko. Claro, begira, hitz egin dezagun argi, ez da, nik enuke batere arazorik izango, PSE edo PSN edo PSOE laguntzen, baldin eta alderdi horrek, azkenean alderdi bera da, estatu mailako alderdia da, PSOE ez da, eta goiti bera agintzen du gainera, zer egin behar den Nafarroan da zer hemen, baina enuke batere arazorik izango laguntzeko baldin eta PSOEk argituko balu, bide bat ematen diola Euskal Herriari edo eta Kataluniari modu demokratikoan aurre egiteko, baina egiten du, justo kontrakoa egiten du. Hau da, hauteskundeen ondoren eta gobernua osatu behar denean, ambigotasun batez esaten du, hitz egingo du gero, amnistia agian bai, ez izen horrekin, baina beste, bai, agian bai, orain, autodeterminazioa, ez dator konstituzioan, hau da, ez dute biderik ematen, eta ordan, horrela apoiatzen badituzu eta beraiek erre mantentzen dute Estatu Espainiarraren politika unionista itxia eta antidemokratikoa, mesede egiten diezu, baina zuk herriari ez diozu bat ere mesederik egiten, Euskal Herriari. Ordan, beraiek irabazten dute eta zu galdu. Naizta galdu horretan egon barruan, momentu batean agian hauteskunde autonomikoak irabazten dituzula, baina bide hori errezek egin du. Eta ikusi dugu noradoan. Ez, bideak behar dira, bide estrategiko argiak. Ni postuko nintzake asko, horretan mugimendu bat egingo balu Bilduk, eta bide estrategiko orantz nazio mailan, nazio gintzan kokatu estrategia. Nik uste dut, horrela bai, hortik aurrera egin daitezke aliantzak, baina ezerin truke, ezer aldatu gabe, partido unionista baten, PSOE bezalako partido unionista baten utzi berari egiten eta guk ezer aurrera pausurik ez, hori errezek egin du eta horrek emaitza oso txarra dauzka, nik uste dut. Gero boterean mantentzea saia da, ez? Azkenean, arrasaten ikusi dugu, ez? EH Bilduk irabazi dau udala, baina ontxe zelan mantentzen da eta zelan lortzen dau berriz jendearen babesa, ez? Eta hori... Politika propioak egin behar dira, nazio mailakoak, ezin duzu botoak irabazten egon Euskara galtzen doan bitartean, adibidez, klaro, ezin duzu botoak irabazten egon hemen, baina bitartean urrundu Nafarroatik, urrundu iparraldetik, ordan non daude zure helburu estrategikoak, ezta? Ezin duzu zure helburu estrategikoen kontra jokatu, taktikan. Hori da nik uste dut ikasgai bat ikasi behar duguna. Ikusiko dugu Katalunian zer egiten duen Puigdemonen taldeak. Ikusiko dugu, ez da ezer segurutzat eman behar. Baina momentuz behintzat, norabide estrategiko asko zere argiagoa dauka, orain arte errezek eraman duena, baina hori konstatazioa da. Bestako gai bati helduko digo, baina modu laburrean, ez dekugulako denbora askorik, ikasturteko 4 egun hauetan Bizkaian eta Araban eskola garraio zerbitzua ez da bete, Jaurlaritzan eta enpresen arteko desadostasunak eragina dute batez ere familietan. Eta hori dela gurasoek ordutegiak moldatu, kotzea hartu dute kasu askotan, eta badibidez, Airaldeko Etxaurren ikastolako gurasoek atzo protesta gisa
ez zituzten umeak eskolara eraman, eta gaur berriz errepidea moztu dute. Nerea García lankideak zetasunak emango dizkigu eta jarraian helduko diogu gaiari. Eskola garraio zerbitzuaren eztabaidak bere horretan jarraitzen du. Atzo Bizkaian zerbitzuaren 80% bete eta Araban berriz 140%. Hala ere, gatazka honen erdigunean familiak daude, haiek dira ondorioak jasaten ari direnak. Astelehen honetan, Aiaraldeko Etxaurren ikastetxeko gurasoek ez zituzten seme alabak ikastolara eraman eta gaur asteartean errepidea moztu dute protesta gisa. Bueno, entzun dugu ez, protesta gisa errepidea moztea, beharrezkoa izatea, aurrak kotxez eramatea, 4 egun hauetan, ume asko gelditu dira eskolera joan barik. Nire ustez, Jaurlaritzak ontxe ari dago pairatzen, privatizazio edo eurek egindako privatizazioaren konsekuentziak, azkenean ikusi da, zerbitzu hauek enpresa pribatu batzuen esku utzi dituzte, eta enpresa pribatuak nahi dutena da irabaziak lortu, bai erregaien presioa igo dalako edo beste egoera konjunktural askorengatik, baina ikusten da, euren helburua da etekina lortzea eta hori egingo dute, eta orain ezin dugu ahaztu bai fanzen urtean, kristoneko gatazka gontzala eta justo eskola hasi baino egun bat lehenago horretan egon ziela, akordio bat lortu nahian, eta euren soldatak igotzeko, eta azkenean 124 bat igo zutenez, eta nire ustez Jaurlaritzak eta bai Bildarratzek ikusten dago, saia dela, enpresa hauek era egoki batean euren lana egitea eta ez etekinak lortzea, nire ustez konpunduko litzateke zerbitzu publiko bat sartzen, baina, Begira, hemen dago ondorio bat nik uste oso argia gertatzen ari dena arlo askotan, eta da PNVek EAJak bere buruari ematen zion kudeatzaile onaren irudia pikutara doa, gero eta gehiago. Hasi zen Osakidetzan, jarraitu zuen etxebizitza politikan, jarraitu zuen hezkuntza sailean, ertzaintzarekin beste horrenbeste, zaintzan, langileekiko harremanetan, Urkullu benetan halako marmarti bat bezala agertu da enpresaren alde eta langileen kontra, da sindikatuen kontra, ari da galtzen arlo guztietan. Nik uste dut, ondorio bezala atera daitekela, Urkulluren gobernuak eta EAJaren gobernuak ez bakarrik ez dira kudeatzaile onak, demostratuta dago, baizik eta traba handi bat dira, eta nik uste dut aldaketa bat behar dela hemen gobernuan. Jaurlaritza aldatu egin behar da, eta EAJak pasa behar du oposiziora nik uste denpora luzerako. Da Urkullu bera, 10 urtetan egon dena lehendakari, 10 urte pasa, nik uste lehendakari txar bezala agertzen ari dela. Hau ez da Jokin Bildarratz bakarrik, da Urkullu bera, ez da? Hainbat arlotan errepikatzen ari da, emaitza desastrosoak dituztela. Eta azarratzen dira, ez bakarrik sindikatuekin, medikuekin azarratu dira, ertzainekin, pentsa, beraien irudira sortutako ertzainekin, EITB-en politika desastroso bat, euskararekin hankasgora utzi dute sektore guztia, sasoia da, gobernu aldaketa bat egin, eta EAJ etxera joan dadin, gainera seguruenik denok irabaziko dugu baita diru bilketan ere, hortik ere joan da diru pila bat, nolabaiteko mesedeak egin ditulako bere sektore familiar da sozialean gehiago, eta ez herri mailan. Desastre bat da. Nik uste dut Jaurlaritzak agertzen duena EAJaren kudeak eta iraunkor horretan desastre bada, eta hori aldatu egin behar da. Beste gobernu batzu behar ditu hemen, inkluso autonomia barruan aurrera egiteko, ez da. Hori da ondorio bat oso argia. Kasu honetan, familiek arrazoi osoa dute. Esan nahi dut, hezkuntzara ailegatzeko garraioa behar da. Eta garraioetan, kurso hasieran, agako porrota daukan gobernu batek,
Gauza, zuk ondo esan duzu, privatizazioa da oinarrian, baina ez bakarri privatizazioa, baita ere arrokeria. Pentsa zelako deklarazioak egin zituen gobernu ordezkaria berak, enpresarioen kontra, kristonak eta bi esanez. Hau da, adostu beharrean, da akordioak egin beharrean, gainera erasotu egiten dituzte garraiolaria beraiek, ez da nik uste dut. Claro, ondorioa, Bizkaien 90% zerbitzu gabe. Gurasoek hartu behar. Garraioa aipatu dugu, baina, privatizaziorako joera argia da zerbitzu publikoen gai bera, eta, ikasturtonetan izango ditugu Jaurlaritzako hauteskundeak, eta horri luzez itzegongo dugu horren inguruan, denbora barik gelditu gara gaurko egunean, eskerrik asko Maialen Ferreira eta Carmelo Landa gurekin izateagatik, eta orain tarte bat, eta jarraian itzuliko gara eguneko albisteekin Carolina Suárez gidatua.